lasterketara joateko edo bukatzeko behar duzu prestaketa fisiko bat, prestaketa psikologiko bat. Materiala autosufizientzian denez, nik zaindu behar dut materiala lehengoko egunetik bukaerara, hau da. Nik lehengoko egunean eraman behar dut 7 egun horietarako dena. Orduan behar duzu hori, fisikoa, burua, sortea, ze egoten hazen lekuak batzuk gogorrak dira eta sorte puntu bat beti behar duzu, disiplina. Hala ere, nire frogak badaukate bere euren aspektu mentala. Da sarritan komentaten dut. Hain kilometrozko dira dorlet, hain denpora, kilometrozko egun asko beti daudela momentu honak eta txarrak. Eta jakin behar duzuz gestionaten biak. Ze ondo zoa zenean, pentsetan duzu zarala goimaiakoa, zarala onena, eta ez da egia. Eta txarrak, momentu txarretan be daukazu etxera joateko gogoa, zer egiten ari naz ni hemen, hau sufrimentua zergatik nago ni hemen, baina lasai. Biak pasetan dira, bai onak eta bai txarrak. Orduan, ondo zoa zenean ezara larregi emozionatu behar, eta gaizki doazenin gauzek be, lasai, paseko da. Laugarren egunean eduki genduen etapa luzea, 74 kilometrotako. Eta ni bukatu nuen harin, eta gero, egon nintzen atseden hartzen, jaten pixka bat, eta momentu baten, bajatu nintzen leku batera, korrikalariak heltzen ari ziren leku batera dorleta. Lasai, atseden igual 5-6 ordu bukatu ondoren, Eta emon eustan lasterketaren beste perspektiba bat. Ze jentearen sufrimientua eta zelan heltzen zen terriblea zen. Baina heldu. Ni baino 6, 7, baina heldu. Eta heldu, bota lurrera euren burua, eta medikuak segiduan, raketa kendu, bota kendu, zauriak zaindu, eta hurrengo egunean prest barriro irteteko. Orduan, hor bizino bat emon eustan niri esan eban. Gure ezberdintasuna lehengo gelditzen garenetatik, horretara da gure kapazidade atletikoa. Baina, ez dakit nola esan, korajea edo valentia edo ez dakit zer esan. Hor ez dago alderik. Ez maz, nik ez dakit euren egoeran aurre egingo neban edo ez. Orduan, ondo deritzot, danok eukitea sari bardina, domina bardina,